Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko saiora. Gaurkoan, Labeko irakaskuntza idazkaria den Irati Tobarrekin eta Elena Bengoetxea zinemagilearekin izango gara. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, Nafarroak gaueko aisialdiaren itxiera ordubietara aurreratu duela dio, agerraldiei eusteko. Horretaz gain, azalean azpimarratzen denez, 7 positiborengatik Fuenlabrada Deportivo partida bertan behera guzteak airean utzi du bigarren mailako playoff txapelketa, jada erabakitako Galiziako taldearen jaitsierarekin. Argazkian aldiz, Oxfordeko txertoaren saiakuntza itxaropentsua nabarmentzen du. Gai aldatuz, Europar Batasunak zuzeneko laguntzen murrizketa batekin akordioa bilatzen duela jakinarazten du Notiziasek. Baita Juan Carlos lehenengoak diru opakoarekin Polinesiara bidaia bat ordaindu zuela abdikatu ondoren. Bestalde, gaurko Notiziasek nabarmentzen duenez, Nafarroak eta Estatuak uste dute eskaera dagoela Siemens enpresak agoitzen duen instalaziorako. Gainera, alderdiek meza frankistarik ez ospatzea eskatzen dutela ere aipatzen du azalean. Baita txosten juridikoak legez kanpo ikusten duela 8 atiko Iruñan banatzeko mailaren plana. Bukatzeko, kiroletan, Osasunak Ruben Berritu eta David García eta Aridaneri kontratuak luzatu dizkiela jasotzen du, eta Braulio Vázquez Osasunako kirol zuzendaria ikarrizketatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak Nafarroako taberna eta diskotekek goizeko ordubietarako itxi beharko dutela dio. Argazkian aldiz, aurren anti-Covid kanpalekua ageri da. Horretaz gain, Europak bere burua diru laguntza murriztuekin akordio batera heltzera behartu duela nabarmentzen du azalonek. Eta amaitzeko, Rivera ministroak Gamesari agoitzerako ekoizpen bideragarria eskatu diola azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu orain. Titularrak dioenez, positiboen kopurua handitu ondoren murrizketak handitzen dituzte. Argazkiaren bidez, bestalde, Europako maratoian urratsak ematen ari direla nabarmentzen du. Egunkari honek, gainera, EAJak eta PSEek beren gobernu programa bateratuan aurrera egin nahi dutela aipatzen du. Kirolarloan, golfean, RAM, PGA zirkuituko memorial txapelketa irabazi eta munduko sailkapeneko lehen postuan dela jasotzen du. Eta futbolean, Euskal futbol taldeen emaitzen inguruko erreportaia eskaintzen du Garak. Bukatzeko, kulturari dagokionez, Kresala konpainiak Euskal nabigazioaren urrezko garaia dantzara ekarri duela nabarmentzen du. Berria ikustera pasa gaitezen. Titularra Nafarroako gobernuak ostatuen ordutegia mugatzea erabaki duela da. Argazkiaren bidez, jaurlaritza osatzeko lehen harria jarri dutela nabarmentzen du. Bestalde, Al-Sisik Libiara armada bidaltzeko baimena lortu duela jakinarazten du komunikabide honek gaurko azalean. Eta Nilon, uraren gerra pizteko arriskuaz ere mintzatzen da. Kiroletan, John Ram golfaren gailurrean dagoela azpimarratzen du, eta Zurutuzaren agurrari ere tarte bat eskaintzen dio. Azkenik, Pinudien xingolaren gaitzaren ondorioi buruz ere aritzen da gaurko berria. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu orain. Albiste nagusiak eginen inguruko galdutako objektuak webseriaren lehen kapitulua zabaldu dutela nabarmentzen du. Gainera, gai aldatuz, Nafarroako itunpeko irakaskuntzako sindikatu nagusioak akordioaren aurka egitea aztertzen ari direla jakinarazten du. Eta bukatzeko, gaurtik ostegunera arte, NUPen ezoiko deialdian 251 ikaslek unibertsitatean sartzeko ebaluazioa egingo dutela aipatzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Artikan, liburutegi publikoa itxita egongo da, gaur, ostegun eta ostiralean. Berriozarren, bestalde, Urtsintxa haurreskolako jantokiko beken deialdia zabaldu dute hurrengo ikasturterako. Eskaerak egiteko epea zabalik egongo da irailaren 14 arte, Berriozarko udaleko auzo bulegoan.
Horretaz gain, Orkoienen, ostegunean, itxusia gaiztoa eta mexikarra zuzeneko musika ikuskizuna izanen da gizarte etxeko kanpoko pistan arratsaldeko 8:00. Doako jarduera izango da edukiera mugatuarekin, eta gonbidapenak lehenagotik eskatu behar dira gizarte etxeko kirol eta kultura zerbitzuaren bulegoetan edo telefonoz goizeko ordutegian. Bukatzeko, Iruñean Gaztediaren etxeko udako ikastaroetan izena emateko epea zabalik da. Guztira 200 leku dira, 7 ikastaro eta informatikako doako 5 lantegiren artean banatuak. Eskaintza 14 eta 30 urte arteko gaztei zuzentzen zaie eta zenbait disiplina izanen dira. Besteak beste, argazkilaritza, antzerkia eta erretratuak akuarelaz egiten ikastea. Gazteen garapena, autonomia eta ongizate pertsonalari laguntzen ahal dieten jarduerak sustatu nahi dira. Eguneroko bizitzarako baliagarriak izanen zaizkien baliabideak eskaintze aldera. Ikastaroen prezioa 10 eurotik 27 bitartekoa da, edukien ordu kopuruaren arabera, eta izena ematen duenaren adinaren arabera. 14 eta 18 urte bitarteko gazteek prezio berezia baitute. Izena aurrez aurre eman behar da. Gaztediaren etxean bertan, nana aurkeztuta. Izena emateko epea uztailaren 31an amaituko da, eta instalazioen irekiera ordutegian egin beharko da. Osasun segurtasuna dela eta ikastaroetako parte hartzaileen kopurua murriztu egin da, eta saioak 14 eta 20 lagun bitartekoak izanen dira, ikastaroaren edukiaren arabera. Parte hartzaileek maskara eraman beharko dute eta COVID-19 ez edatzeko gomendatutako distantziak gorde. Gaztediaren etxeak gogorarazten du une honetan gaztendako informazio bulegoaz, erakusketa aretoaz, aretoak lagatzeko zerbitzuaz eta ziber ikasgelaz gain, martxan dagoela baita ere aholkularitza psikologikoa, asteazkenetan 11:00 ordu batetara, eta 5:00 arratsaldeko 9:00. Baliabide hori erabiltzeko ordutegi horietan bertaratu behar da, edo bestela telefonoz deitu hitzordua eskatzeko, etxearen telefono zenbaki orokorrera. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, goizean eta arratsaldearen hasieran eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta udako giro eguzkitsua espero da. Hori bai, egunaren hasieran iparraldean behe-hodei batzuk ager daitezke. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero. Arratsaldea aurrera joan ahala, zerua lainotuz joango da, erdi mailako hodei eta goi-hodeiekin. Horiekin batera, bero-hodeiak ere ugarituko dira, eta hegoaldean bereziki ekaitzak jo dezake. Ez da baztertzen gainera txingorra ere bota dezakeenik. Bihar, asteazkenean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Egunaren hasieran hodeiak gailenduko dira eta zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake han-hemenka. Gainerako orduetan ostarteak zabalagoak izango dira eta euria egiteko probabilitatea ere txikiagoa izango da. Hori bai, arratsalde gau partean barnealdeko zenbait lekutan puntualki ekaitzak jo dezake. Temperaturak berdintsu jarraituko du eta maksimoak hortaz uda betekoak izango dira. Arratsaldean haizeak iparraldetik joko du. Goazen gaurko eguneko efemerideekin. 1889ko uztailaren 21ean Ernest Hemingway idazle estatubatuarra jaio zen. Gainera, gaurkoa bezalako egun batez ere, baina 1948 urtean Jose Antonio Ormazabal euskal idazlea jaio zen. Horretaz gain, 1982an Jose Manuel Ibar Urtain Espainia eta Europako txapelduna boxeon bere buruaz beste egin zuen Madrilen 10. pisutik eroriz depresio handi baten ondoren. Eta bukatzeko, gaurko egunez baina duela 11 urte, 2009an, Euskaltel Euskadiko Mikel Astarloza txirrindulariak Frantziako Tourraren 16. etapa irabazi zuen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira.
Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Orain hemen gurekin Irati dugu, bera Lab sindikatuko irakaskuntza idazkaria da. Kaixo, Irati. Egunon, kaixo. Zer modu? Ondo, beroarekin, baina ondo, pozik. Eta zer modu zabiltzate lan asko, ez? Orain suposatzen dut urrengo kurtsora begira. Bai, hori da, ikasturte bukaera izaten ari da eta ziurgabetasun handia dago. Orduan, oporrak hartu aurretiko azkeneko zalantzekin eta irailera ustut ere horrela helduko garela, bai. Momentu honetan ez jakintasun handia dago. Bai, Euskal Herriko irakaskuntzari dagokionez, izan Nafarroan edo izan Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban hezkuntza departamentutik, bai baten zein bestean, ez daukagu ziurtasunik, ez dakigu nola hasiko dugun ikasturtea, eta dakigun bakarra da, eskola eta ikastetxe bakoitzean zuzendaritzak lan eta lanari direla egon daitezken eszenatoki ezberdinei aurre egiteko, ez? Eta gainera ardura haiengan jarri dutela. Orduan ez dago plan bateratu bat bezala? Hori da, bai hezkuntza departamentu batetik zein bestetik itzulera plana dagoela aipatzen digute, eszenatoki ezberdinak aurreikusten dituztela, Nafarroan 4 eta EAN 3, baina azkenean, esan dezakegu antzekoak edo berdinak direla, ez? Bada normalitatea edo deitzen diotena, edo normalitate berria, gaixotasuna kontrolatuta dagoen egoera bat, bigarren eszenatokia izan daiteke eta hori Nafarroan banatu egiten da, bigarren eta hirugarrenaren artean suspertze bat, gaixotasunaren suspertze bat gertatzen den egoera, eta esan dezakegu gaur egun ikusita nola ditugun datuak horretaragoa zela, uztaila erdialdea da, eta gaude horretan, eta hirugarrena da guztiz itxialdi bat, hirugarrena edo laugarrena Nafarroan itxialdi bat, orduan esaten digutena da itzulera horretarako haiek plan bat badutela, prebentzio planetan aurreikusi behar dena, kontingentzia plana ere deitzen zaiona, baina ikusten ari gara kontingentzia plan hau bai batean, Nafarroan eta bai EAN ez dutela sindikatuokin, langileen ordezkariekin negoziatu. Hor jaso beharko lirateke segurtasun neurri guztiak, eskola zelan ireki, nola egin, eta hori guri jakinarazi egin zaigu. Nafarroako kasuan behintzat badago bide bat eta informazio hori ematen digute, jasotzen dugu, baina EAeko kasuan gehien bat bozento prentzan jasotzen dugu. Orduan, hor ez dago negoziazio aukera bat, ez dago aurreikuspen bat, eta grabena iruditzen zaiguna da, eszenatoki bat edo bestea izan, guri iruditzen zaigu baliabideak ezberdinak izan behar direla, aztertu behar direla zenbat ikasle egon behar diren geletan, ratioak, garbiketa aldetik garbitzaileak ere bai gehikuntza bat egon behar da, gehiago garbitu behar da, zenbat metro garbitu behar dituzten, aurreikuspen batzuk egin behar dira, gauzak aztertu behar dira eta baliabide berdinak aurreikusten dituzte. Bai baliabide pertsonala, guk esaten duguna da, langile kolektibo guztietan, azterketa horrek ekarri behar du plantillak hornitzea edo gehitzea, eta horrelakorik ez daukagu. Eta berdin, baliabide materialak edo pedagogikoak edo formakuntzakoak badaude igual elementu batzuk, ordenagailu batzuk jarriko dituztela, baina oso murritza da dena. Eta orduan zuek Labetik proposamen bat egin duzu, ez? Plan proposamen bat. Hori da, guk ekainaren 30ean aurkeztu genuen publikoki 2 proposamen, batetik proposamen pedagogiko bat, itzulera plan horretarako, eta beste alde batetik segurtasun eta osasun aldetik egon daiteken beste plan bat. Bi hauetan, guk egin ditugun aurreikuspen hauetan, jadanik eskoletan praktikan jarri dituzten elementu ezberdinak jaso ditugu. Eta batez ere igualez, arreta jartzen
pedagogikoa den proposamen horretan, esaten genuna da, pandemiak behintzat eraman behar gaituela hausnarketa bat egitera, eta pentsatzera ia zelako eskola nahi dugun, edo zelako eskolara itzuli nahi dugun, ez? Eta guretzat argi dago, agortua zegoen eskola batera ez dugula itzuli nahi, edo metodologia konkretu batzuk eramaten zituena, ez? Orduan, baliatu dezagun egoera hau, eta aurkeztu dezagun, eta egin ditzagun bestelako proposamenak. Eta hor bai esaten dugu metodologikoki, ez? Lan egin daitekela talde txikiagoetan, ikasleen, taldeko... Ratioen aldetik murrizketak? Ere bai, ratioak murriztu ez soilik osasunagatik, baizik eta pedagogikoki ere bai. Orduan, pedagogikoki, taldeak izan beharrean 23, 25, edo ja DBH eta batxiller goragoa zenean, hori handitu daitekela, talde handiak izan beharrean, bestelako metodologiak egiteko, aktiboak direnak, ikasleen gaitasunetan eta kompetentzietan oinarritzen direnak, edo proiektu bidezkoak izan daitezkenak taldeak txikitu behar ditugu. Txikitu, eta gero haien artean ere bai, gaitasun horietan, taldean ikasten ikasi, edo bestelako era batera egitekoak, horrek ratio murrizketa bat eskatzen du. Eta hori gaur orain arte bizi izan dugun metodologia batekin ezinezkoa da. Badakigu, eskola batzuetan eta irakasle batzuk horrelako metodologiak aplikatzen dituztela, baina, esaten duguna da, ordua dela hezkuntza departamentutik apostu bat egiteko eta formakuntzaren bitartez horrelakoak egiteko, gainera, ikusten badugu, azkeneko 2-3 hilabetetan ikasleek haustura bat izan dute bai haien ikasketa prozesuarekin, bai harreman afektiboekin, lagunekin, familiarekin, haiei ere nolabait irakatsi edo behartu zaie ez besarkatzera, ez jolastera, bakarrik egotera, orduan, horrekin apurtu edo horri buelta eman behar zaio eta behar pedagogiko eta emozional horiei erantzungo dion zerbait martxan jarri. Eta berdina esaten dugu ebaluazioari dagokionean. Ezin gara zentratu azterketak egiten dituen ebaluazio batean. Ebaluazioa izan beharko luke jarraia, azterketak edo kalifikazioak ez luke egon behar erdigunean, eta pandemiak erakutsi digu teleirakaskuntzaren bitartez bestelako elementu batzuetan arreta jarri ahal izan dela, ez? Igual ez egolako, egiten dira, errubrikak deitzen dira, baina ikusi ikasleen ikasketa prozesu horretan berak ikasteko dituen konpetentziak nola gauzatzen dituen. Gai denez den gai, eta horretarako jarri dezakezu baremo bat, ez? Gai edo ez gai horretan ondo egin du, edo ez, edo igual 4 baremo hartuta eta joan zaitezke ikusten nolakoa den prozesu hori eta hori eraman jarraia izango den zerbaitetara ikasturte osoan. Eta gero horrek kalifikazio bat izan dezake, baina erdigunea ez da azterketa batean egindako kalifikazioa. Azterketa prozesua ez, gehiago ikasketa prozesua. Hori izan daiteke bat, errubrikena, egon daiteke eguneroko bat, esaten dugu ere bai ez, bai ikasleak eta bai irakasleak balatu behar duela ikaslea, taldea, baina norbere burua ere bai. Orduan batzutan egunerokoak ez, egin daitezke nola zauden, nola aurreratzen duzun eta jakiteko, edo gaur egun badaude tresna asko, eta gainera ezagutzen ditugu aurrezkuntzatik eta unibertsitatera bitarte aplikatzen dituzten irakasleak. Orduan, urratsak eman ditzakegu. Bai, uste dugu baietz. Eta ez da dena, aldi berean aldatu behar, baina baliabide jartzen da dira, eta batez ere formakuntza badago, ebaluazioa bestelakoa izateko alda, eta batez ere irizpide komunekin. Pandemian ikusi duguna da, irakasle asko goren borondatearen arabera, edo baliabide teknologiko edo internetari buruz daukan jabetzaren arabera izan dela ikaskuntza edo ebaluazioa edo dena delakoa. Eta hori ezin da izan. Edo guk ez dugu uste horrela izan behar denik.
Eta ikuspegi pedagogikoarekin jarraitzeko ere bai, batzen dugu arreta jarri daitekela ere bai jangeletan. Jangela bada zerbitzu bat hezkuntzan oinarrizkoa dena eta eman behar dena. Orduan, jangelak ere bai, jangelan zer jaten dugun ikasi eta horretaz jabe izateko aukera izan daiteke, sasoian sasoikoa kontsumituz, jangelak leku masiboak izan ordez, ordutegiak aztertu daitezke, antolatzeko besteerak, pandemiak horretara eramango gaitu. Gaur egun ezingo dugu, 200-300 ikasle batera ordu erdian bazkaldu kriston zaratarekin, distantziak mantendu gabe, eta zerbitzu eman behar da, orduan nola egin dezakegu. Baliatu dezagun, jangela ere bai, espazio zitzaile bat izateko murrizketak egon gabe, bai zerbitzuan eta bai langile horien lan baldintzetan. Hori arlo pedagogikoari dago Bai, ez? bai. Eta gero, nola ziurtatu daiteke segurtasuna? Segurtasuna ziurtatzeko, gure ustez lehenengo elementua bada gaixotasuna kontrolatzea. Badakigu zinezkoa dela 100%, baina gaixotasuna kontrolatzeko bermerik handiena tesak egitea da. Eta gure ustez garrantzitsuna da langile guztiei tesak egitea. Batez ere kalte berak izan daitezken langilei, adin batetik gorakoak, edo gaixotasun konkretu batzuk dituztenak, haurdun egon daitezkenak, kalte berak diren horiei, eta gero eskolan lanean jarraitu dutenei. Egon dira funtsezko lan batzuk, garbitzaileak adibidez eskolan jarraitu behar izan dute, zuzendaritza taldeak ere hor egon direlako, edo kasu batzutan administrario edo atezainak, ez? Zuzendaritza talde horiei edo eskolan lanean egon diren horiei lehentasunez tesak egin beharko litzaizkieke, eta orokorrean jendarte osoari, ez? Gaur egun ikusten dugu nola Euskal Herrian foko bat ematen den edo gertatzen den herri horretan PCR tesak egiten hasi direla. Ikusteko, gaixotasunaren zabaltze horretan zenbateraino zabaldu den eta kontagiatu diren horiek, ez dakit nolabait kuarentena egin dezatela eskatzeko, ez? Jendarte osoari egiten bagoaz eta eskolak irekitzen diren momentuan, batez ere ez, langileei, kontrol bat egon daiteke, ez, gaixotasunaren inguruan, gazteei berdin. Eta horrek, eraman gaitzake ikustera zelako eszenatokian egongo garen. Lehen aipatu dut ere bai uste dugula bigarren edo bigarren eszenatokian, gaixotasunaren suspertze bat egongo den eszenatokian egongo garela uste dugula. Nafarroan 2 eszenatoki banatzen dira hor, lehenengo kasu batean non talde referentzialarekin zauden, eskola guztia itxi beharrean, gaixotasunen suspertze hori ematen denean eta kontagiatu badagoenean eskola osoa itxi beharrean talde egonkorrak egiten badira, ikasle horiek harremantzea haien etapakoekin edo, kontrolatu daiteke eta besteek jarraitzea. Hori izan daiteke eszenatoki bat edo beste gaixotasunaren suspertze batek eraman gaitzake ere bai, teleirakaskuntza horretara, telematikoki irakatsiko den horretara, eta erdi eta erdizkako bat hori ere eaen baloratzen da, baina ez dakigu gauzatuko duten ala ez. Atzo ere bozenton berriro prentzan agertzen zen, izan daitekela asteko egun batzuetan etxetik, telelanean edo egotea, eta beste batzuetan eskolara joatea. Orduan, ez dago ezer zehaztua, eta aipatu dugun bezala oso irizpide komunak izan gabe zuzendaritzen autonomiaren gain jartzen dute. Zuzendaritzen autonomiaren gain jartzea plangintza orokor bat egon gabe eta batez ere baliabideak eskaini gabe nola, ez? Orduan, guk esaten dugun lehenengo gauza da tesak egin behar direla. Eta beste elementu bat, prebentzioari lotuta, eskola bakoitzean, ikastetxe bakoitzean egon beharko litzatekeela prebentziorako koordinatzaile bat. Gertatzen da ikastetxe askotan, langile guztiak ez dira ez gara hezkuntza departamentuaren zuzeneko langileak, batzuetan azpikontratuta egoten da garbiketa gehienetan, izan daiteke ere bai jantokia, jangela zerbitzua, edo garraioa, edo eskolaz kanpoko jarduerak, orduan egiten denean
ikastetxe bateko prebentzio plan bat erantzun behar dio langile guztiei, hauek azpikontratuta izan edo ez, eta orduan, figura bat egon beharko litzateke eskolan, ez den aditua, baina bai koordinatzailea ez, non jende guztiak protokolo bat ezagutzen duen eta kasu bat detektatzen den orduan, hor badagoen komunikazio bat, badagoen protokolo hori aplikatze bat, eta badagoen hezkuntza departamentuekin, hezkuntza departamentu bakoitzak, bai Nafarroan eta EAen, daukate prebentzio zerbitzu bat. Prebentzio zerbitzu horren ardura da eta hezkuntza departamentuaren ardura da gauzak ondo joatea, neurtzea, osasun agintariek ematen dituzten irizpideen edo jarraibideen guzti hori aplikatzea. Orduan, egin daiteke prebentzio zerbitzu hori indartu koordinatzaile batekin, ez? Eta horretarako gainera orduak eman. Ez dadin izan lankarga bat ere bai, ez? Orduan, hori esaten dugu ere bai, egin beharko litzatekeela espazio aldetik eta langile kolektibo bakoitzari beti prebentzio protokolo bat aurkezteko lehenago egin behar da diagnostiko bat, edo esaten da lan arriskuen ebaluazio bat, ez? Zelako arriskuak egon daitezken, eta horren arabera diseinatu nolako izan beharko litzateken aldaketa. Eta orduan badakigu, eskola batzuetan, ja adibidez, neurriak izango dira batez ere bi, antolaketari dagozkionak eta higieniari dagozkionak. Eta antolaketari dagozkionak badaude, sartu irteerak, eta hori gertatzen zaigu edozein espazio publikotan, inkluso tabernetan. Sartzen gara leku batetik eta bestetik hori da. Edo lurrean markatzen dituzte norabide bakarreko, norantza bakarreko ibilbideak. Edo komunak erabiltzeko ere, irizpide konkretu batzuk, banaka sartzekoak, gero desinfektatzekoak, komuna erabiltzerakoan garbitzaile bat egon behar da, garbitzaileak egongo dira. Seguruenik gurekin, irakasle eta ikasleekin batera lanean ikusi dugu, Nafarroan oso kasu gutxitan, maiatza bukaera ekainan oso kasu gutxitan ireki ziren ikastetxeak errefortzutarako, batez ere selektibitatea egin beharko zuten horietarako, baina gertatu zenean leku gehiagotan ireki zela errefortzutarako aukera, izanik DBH lau, batxiller bat eta bigarrena, ez era masiboan, baina ireki ziren. Eta hor badakigu ikastetxeetan, institutotan, bazegoela desinfekzio bat egin behar da, bazegoen, badago lisiba usai etengabe bat garbitzaileak egon behar direlako. Guzti hori aztertu behar dugu zelan egin. Nola irestatu ere bai gelak, nola irestatu, denbora guztian esaten zaigu maskarekin edo musukoekin ibili behar garela, baina giroa irestatu behar dela. Orduan, guzti hori jasotzen duen protokolo bat beharrezkoa da, aztertu behar duena, langile kolektibo, esaten duen antolaketari dagokionean sartu irteerak, espazio komunak, polikiroldegiak seguruenik, edo heziketa fisikoa ezingo dugu berdin egin, baina baliatu dezakegu, eta proposamenean ere jasotzen dugu. Zergatik ez ditugu baliatzen, aire librean egin daitezken jarduerak. Aire librean edo batzuetan ere bai, auzo bateko edo herri bateko eraikin publikoak ere, bestelako jarduerak, hezkuntza jarduerak egin ahal izateko egin daiteke. Hori antolaketari dagokionez eta higieniari dagokionez, badago musukoen erabilera, distantzia soziala, baina musukoen erabilera beti, haur txikienekin ere bai, guk uste dugu ez duela zertan, eta esaten dugu prebentzio plan honek jaso beharko luke adibidez 0-6 urte bitarteko ikasleekin edo heziketa premia berezia daukaten ikasleekin, hor egon behar da kontaktu fisiko bat, eta egon behar da afektibidadea lantzeko edo irakaskuntza horretan badago umea begiratzea, ukitzea, bere bidelagun izatea edo jarraitzea, hor segurtasun neurri batzuk distantzia bezalakoak ezin dira erabili, orduan nola egin dezakegu igual harremana gutxitu, irakasle hori igual ez da beste batzuekin egongo, neurri batzuk hartu beharko lirateke, baina jaso behar da nolabait kontaktu hori egon behar dela. Ezin dugu egin, batean umeak 0-6 urte bitarteko umeak ezin dutela haien artean besarkatu.
edo jolastu. Ja, Ez? era hori ere ezingo litzateke kontrolatu, ez? Hori da, bilakatuko litzateke bestela eskola, eskola guztiz errepresibo batean, irakasten zuten bakarra da norma eta ez ukitzea, ez? Eta hortik zera atera daitekeen. Eta gainera bai, Nafarroan eta EAEn hezkuntza departamentuetan, eta estatutik ere entzun izan da, ez? Haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan jarri nahi dutela arreta. Eta guk hori ez du gaizki ikusten, ez? Talde egonkorrak sortzea, azkenean zure egunerokoan egoten diren ume horiekin erlazionatzea eta horretarako antolaketa bat egitea haiekin erlazionatzeko. Hori ondo ikusten dugu. Beste gauza bada, ratioak igual jaitsi beharko liratekela. Ekainean 15 jaitsi zitezken ratioak, eta orain ez. Orain aipatzen dute 23, ez? Edo 25 izan daitezkela. Orduan, uste dugu higiene neurri horiek aurrera eramateko eta pedagogia hori ere bai uztartu ahal izateko gauzak egin ditzakegula eta gainera bermatu kontaktu hori ematen dela, ez? Eta baliabide ekonomikoak, adibidez, badaude, zuek esan dituzun proposamen guzti horiek beteak izateko? Badakigu Nafarroan baliabide ekonomikoi buruz hitz egin dutela, baina ez da izan plantillak hornitzeko. Gehiago iruditzen zaigu joango dela materialetarako eta Nafarroako aurrekontuan egon daitekeen diru volumenarekin oso txikia da. Eta EAN ikusten ari garena da, ez dakigu hauteskundeak pasa berri direlako, baina momentuz ezaigu esan diru gehikuntza bat egongo denik, bai nahi dutela ordenagailu gehiago erosi edo arrakala digitalari erantzuteko, baina aldi berean ere ez dago plantillak hornitzerik eta gainera murrizketa batzuk ezagutzen ari gara. EAN badago hezkuntzaren baitan euskara zerbitzua, irakasleen etengabeko prestakuntzan lan egiten dena, irale deitzen dena, irakasleena eta hezitzaileena ere, hemen zaintzaile deitzen diozuen figura. Eta garbitzaile eta sukaldariek ere aukera daukate irale bitartez, baina euskara ere ikasteko, borrokaren ondorioz lortutako eskubide bat izan da ere, ikusten ari gara langilei eskainitako euskara zerbitzu hori murriztu dutela guztiz, eta ez dagoela, datorren urtean ez dagoela asmorik hori egiteko. Aipatzen dute berformulatu nahi dutela eta ikasleei gehien bat ahoskotasuna lantzeko baliatu. Pandemiak erakutsi badigu, eta hori egia da, euskarari dagokionez indarra egin behar dugula eta horretan inbertitu, ikasle asko galdu dutelako euskararekin daukaten harremana, eskolako hau harremanak mostean galdu dutelako, orduan jar ditzagun irakasle gehiago, hezitzaile gehiago, langile gehiago horretan, baina ere zerbitzua mantendu, irakasleak behar dugulako edo hezitzaileak edo zeinek behar dugu etengabeko formakuntza hori euskeran, eta berdina ere badago beste zerbitzu bat, barnetegi batzuena, hori ere guztiz murriztu dutena. Orduan, ikusten ari gara ordenagailutarako igual dirua jarri dezaketela eta gainera hori gero nolabait medioetan adierazi, baina murrizketekin hasi direla. Eta irakaslei dagokionean ere ikusi dugu Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban bidaltzen da herrialde bakoitzera, ikastetxe bakoitzean egon daitezken hurrengo urterako aurreikuspenak. Eta horrez, ikastetxe bakoitzera bidaltzerakoan, gero ikastetxe bakoitzak esaten du, nik bost irakasle beharrean behar ditut 6, eta hori ikusten da irakasle baten, erdiaren, hor murrizketak egon daitezkela, kasu batzutan, 20 piko irakasletik edo 40 piko irakasletik, bost irakasle gutxiago. Hor ikusten da berdina gertatzen zaigu ere bai heziketa bereziko kasuetan, pedagogia terapeutikoa lantzen duten horietan murrizketak. Murrizketak izaten ari dira oso sutilak, baliabideak ekonomikoak ez daude jartzen ari, plantilletan hori ikusten dugunean. Eta gero bai batean eta bestean, Nafarroan ere ikusten ari gara pandemia edo COVID-19 gaixotasuna baliatzen ari direla murrizketa batzuk aplikatzeko.
Eta hemen, hemen gertatu da, Nafarroan itun bat, hezkuntza itun bat sinatu zela, eta hizkuntza itunean sinatutakoa betetzeko elementu batzuk falta dira, eta batez ere hor badago 57 urtetik gorako irakasleak ordu lektiboak murriztu ditzakete 4, eta orduan hori oraindik ez da gauzatu, eta landa eremuak bultzatzeko hartu zen konpromiso bat, eta landa eremuetan zuzendari biltzen diren langileak, edo hori konpentsatzeko ordu horiek onartzea, eta hori oraindik itunean jasota dagoen, eta foru agindu batean jaso den hori ez dute gauzatu. Orduan hor ikusten dugu, eta berdina itunpekoetan bazegoen sinatuta gehiengo sindikatuekin, gehiengoa ordezkatzen genuenekin akordio bat, non errelebo kontratua hartzerakoan hor konpentsatu egiten zen soldata, eta ere bai 57 urtetik gorakoak alzuten 4 ordu murriztu, eta hori ekainaren 30ean bukatzen zen, eta Nafarroako parlamentuan ere bai adierazpen instituzional bat atera zen horren alde, eta gero ikusi da Hezkuntza Departamentuak eta Nafar Gobernuak egin duena izan dela patronalekin bakarrik negoziatu, eta bestelako akordio bat egin non hori galdu egiten den. Orduan, ikusten ari gara elementuak badaudela, murrizketak egiten hasteko eta denbora guztian gaixotasuna baliatzen dutela. Eta krisia orain etorriko den, edo, ja dugun krisi ekonomikoa ere, baliatuko dute. Bai, hori da. Guk ikusi dugu, nola ikasturte bukaeran, eta krisia aipatuta, nola hasi diren zerbitzu publikoetan murrizketak egiten. Eta esaten duguna da, hezkuntza, osasungintza edo zaintza bezala, oinarrizko zerbitzua bada, horretan inbertitu behar dugu, ez dakit, gizarte berdinzaleago bat izateko, edo aukera berdinetan ikasi eta irakatsi ahal izateko, eta hor ja, krisia baliatuta, gero inbertsioak egiten dituzte, bestelako elementuetan, HTA izan daiteken bezala, edo bestelako elementuetan, edo kapitala eman daiteke bankuen erreskaterako, edo eman daiteke enpresa handiak erreskatatzeko, baina irakaskuntzan ikusten ari gara, eta ez dakigu nola hasiko den iraila. Murrizketak izango direlako oso sutilak, oso pandemiari lotuak, EAen agerikoagoak, euskerari batez ere dagozkionak, baina plantilletan edo langiletan hornikuntzarik ez. Eta hemen aipatzea, adibidez, badakigula, eta horrela prentsan ere irakurri dugu denek, Katalunian 8.000 irakasle gehiago edo irakasle eta aparte langile gehiago ere kontratatuko dituzte. Eta egoera berdina da. Krisia edo etorriko den egoera ekonomikoa oso antzekoa izan daiteke. Zergatik hemen ez egin daitekenean, eta dirua dagoenean. Non inbertitu da erabakitzen dutena. Eta proposamen hau bideratu diezu imaginatzen dut, eta erantzunen bat edo zerbait jaso duzu? Igual aipatzea, bai Nafarroan eta bai EAen momentu honetan sindikatuokin harremanik edo negoziaziorako harremanik ez dagoela. Ikusten dugu horrelako elementuak adibidez, hurrengo ikasturterako aurreikuspenak, zenbat langile behar diren, edo osasun eta segurtasun aldetik nola egin beharko genuke, guzti hori langileen ordezkariekin, sindikatuekin negoziatu beharko litzateke, eta horretarako gainera badaude araututako mahai negoziatzaileak deitzen ditugun horiek, eta ez dira egon, EAen bereziki, ikusi dugu eta salatu dugu eta mobilizatu gara, sindikatuak gutxietsiak izan garela, ez dela inolako harremanik egon, ez dela inolako borondaterik egon eserrez hitz egiteko, adosteko eta negoziatzeko, eta gainera dena prentsa bitartez jaso dugula, oraindik eta okerragoa izan daitekena, eta mobilizazioen bitartez bai aipatu dugu, edo salatu dugu negoziazio horri heldu behar zaiola berriro, eta hori egin ezean mobilizatuko garela. Horregatik mobilizazioak hasi genituen, eta horri murrizketak egituta aurreikusten dugu iraila
nahiko fuerte hasiko dugula, ez? Mobilizazioa. Mobilizazioen aldetik, bai, ez dakit lehenengo egunetik, baina bai lehenengo astetik ikusita dagoen panorama, eta Nafarroan ere bai ikasturtea bukatu dugu mobilizazioekin aipatutako, ez? Pandemia baliatuta aipatutako egin dituzten murrizketa hauengatik, eta hemen ere uste dut mobilizazioekin jarraituko dugula edo hasiko dugula iraila ere bai, ez? Nafarroan bazirudien, ez dakit, harreman bat bazegoela Jimenorekin, baina hartu dituen erabaki guztiak, EAen bezala Kristina Uriartek izan dira alde bakarrekoak eta negoziatu gabeak, ez? Badago, egiten dugu plan bat eta ematen dizuegu negoziazio mai hori izan ziteken horretan, esan, eta proposamenak badituzue, guk adibidez gure proposamenak eraman ditugu, baina gero ez dira jasotzen, ez dago negoziazio errealik, eta ez horrela jasotzen ditugu. Eta lan osasunari edo egon daitezke Nafarroan, ez, aurreikusten dituzten 4 eszenatoki horien aurrean, bai negoziatu beharko litzatekeen sindikatuekin, ez, nola egin edo nola ez egin. Segurtasuna ez bermatzearen ardura Hezkuntza Departamentuarena da, eta langileok gure ordezkariokin segurtasuna arriskuan edo kolokan ikusten dugun momentu batean gure jarduna edo lana gelditu dezakegu. Prebentzio lege badago hori esaten duena, ez? Eta labetik adibidez, lanera edo eskolara itzulera hori hasi zenean plantorako jarrera bat bultzatu genuen ikusten genuelako desastre bat zela dena. Zegoen prebentzio planik. EAen oraindik adibidez ikasle zaurgarrienekin edo berezitasun gehiago dituztenekin, izan daitezkenak premia berezia dituzten horiekin, oraindik ez zaigu inolako prebentzio planik aurkeztu. Prebentzio planik gabe, langile batek nola jakingo du, nola hartatu, nola egin... Ez jarrera, ez? Eta ze ondori uste duzu izango dituela kurtsoaina horrela hasteak irailean? Nik uste dut, ondorioak beti ikasleak pairatzen dituzte gehien bat, eta langileak ere bai, ez? Egon daiteke ikasleengan orainik eta arrakala handiagoa sortzea, esaten genuen pandemian arrakala handia sortu dela baliabide teknologikoak ez dituzten horiekin, arrakala digital bat dagolako, baina gero ere bai egoera sozioekonomikoaren arabera familia ezberdinak daudelako eta oso egoera diferenteak, ez? Egon daiteke familia batean ordenagailu bat egotea, baina 5 kideren artean ezin trukatu, edo familia horretan egon daitekeen guraso edo gurasoek lan prekarioak izatea, etxean ez egotea, gaixotasunarekin kontaktuan etengabe, eta hor egon daitekeen heziketa hori guztiz oso baldintza kaskarretan egitea, orduan, eta gainera datuak aztertzen baditugu, eta ikastetxeak ere bai, gaur egun oso segregatuak egoten direlako ikastetxeak, badago indize bat egoera sozioekonomikoa aztertzen duena, eta hori ikastetxeetako errealitatearekin erkatzen badugu, ikusten da hor, irakaskuntza prozesu hori gehiago eten dela. Labetik eskatu izan dugu diagnostiko erreal bat ikasle bakoitzarena edo ikastetxe bakoitzarena ikusteko nolakoa izan den, geldialdi hori, horri aurre egiteko, eta igual baliabide gehiago jarri behar ditugu eskola horietan, Iruñan edo Gasteizen, segregazio handiena edo egoera sozioekonomiko okerrena bizi duten auzoetan, ikastetxe horietan ere bai, berdina gertatzen da, jendarteko fenomeno berdina. Orduan, iraila hasiko badugu, ditugun baliabide berdinekin, iraila hasiko badugu, gaixotasuna suspertzen den egoera batean, non ez dakigun ikasleak eskolan egongo diren, edo berriro ere etxera sartu, eta badakigu nolabait ikaskuntza telematikoan zentratu nahi dutela, edo horri bultzada bat eman nahi dutela, bai Hezkuntza Departamentu batek zein besteak, ikasle batzuk berriro ere atzera geratuko dira, eta guretzako irailean egin beharreko lehenengo gauza izan beharko litzateke ikasleak nola dauden ikusi, eta batez ere egoera emozional horri
aurre egin eta hori landu, ez? Orduan, ikasleen aldetik hori eta gero langileen aldetik lan zama bikoiztu egiten da. Garbiketakoak askoz gehiago garbitzen ari dira. Gainera zehazten ez denean, zenbat garbitu behar duzun, zer dagokizun zuri, zer besteari, ez dakiz zer. Eta telelanean dauden horiek, estres, ansiedade, egoerak bikoiztu egiten dira, baliabideak ez dizkizutelako jartzen, eta zuk daukasun material horrekin nahi duzulako zure ikasleei onena eman, ez? Eta hori bete aipatu dugu, etxeetan lanean egon diren horiek haien onena jarri dutela, eta horregatik ikasle asko ez direla kolgatu eta geratu edo, ez? Baina hori ezin daiteke norberaren borondatearen araberakoa izan. Eta badakigu haserrea badagoela, ez? Langileek badaukate, egoera hau honi erantzuteko hau da eskaintzen diguzuena, eta badago haserrea, egon daiteken haserrea alde batetik eta beste batetik ardura. Ezin daiteke izan zuzendaritza baten ardura edo irakaslearena, pandemiak sortzen duen guzti honi erantzutea. Ardura hori, departamentu baten, gobernu baten esku egon behar da, orduan, hor nahazten dira elementu ezberdinak, eta uste dut iraila ere antzeko hasiko dela. Oraindik ere lan handia duzu aurretik. Bai, horregatik esaten dugu abuztuan edo prebentzio plan hauek eskoletan bukatzen diren heinean edo deskantzua hartu behar dugula eta indarrak hartu etorri daitekenari aurre egiteko, ez? Eta ia zelako uda daukagun ere aurretik, ez? Ikusten ari garelako egunetik egunera kontagioa gora doazela eta ikusiko dugu zer den gertatzen dena. Ez dakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, zerbait gelditu zaizun esan gabe eta esan nahiko zenukela, ala besterik gabe? Ez, eskerrak eman, hitza emateagatik eta dozein langileri, ez dakit, eskolara itzultzean, edo bueltan ikusi dezakeen edozein murrizketen aurrean, edo ez dakit, gustatzen ezaion egoera baten aurrean, edo prebentzio planik ez izatearen aurrean, sindikatuarekin harremanetan jartzeko, horretarako gaudelako eta ia guztion artean borroka aktibatzen dugun eta mugak jarri aplikatu nahi duten guzti horri. Mila esker, Irati zuri etortzeagatik eta kontatzeagatik guzti hau. Ea zer gertatzen den irailean. Ikusiko dugu, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Elena, zer modu zaude? Ongi, behar bai. Ongi, zuek? Ongi baita ere. Zuri justo pandemiak ez eta konfinamenduak dokumental bat, matrioskaz dokumentala grabatzen harrapatu zintuen, nola gertatu zen hau? Nahiko berezia esakite, ni bezalako hainbat kasu daude, baina guztiak gauza bera egin beharturik geunden garai horretan, dena bertan bera, proiektu guztiak bertan bera geratu ziren, gure kasuan, gure luzemetraia nahiko berezia alde horretan zaren, nazioarteko koprodukzio bat, orduan ez bakar produkzioagatik baizik eta gero baketako edo errodajerako tokiak ere nahiko nazioartekoak dira. Orduan, gure plana edo gure plan gintzan zegoen batez ere hiru tokitan. Estatu espainian, tokitan, Asturias, Katalunian ere, alde batik
bestaletikan Kubaldera joan behar ginen, hango protagonistin rodajea egiteko, eta gero hirugarren aldea, bere garaian dago Sobier bat gaur egun Rusia, Estonia eta Ukrainianen aldeko olako zonalde batzutan. Proiektu honekin hasi ginen, ni neukasi nintzen, ia orain dela 4 urte, orduan gauza batzuk batez ere ikerkuntza garaian egiteko grabaketa neuzan, baino rodajea bera bat zailtasun ondoren hasi ginen aurten justo martxoaren hasieran. Printzipioz, gure asmoan urtearen hasierakin batera hastea, baina justu aldatu behar genuen argazki zuzendaritza izan denetarik, ez? Eta horrek ere pixka bat atzeratu zuen dena, eta ja dena pretzegon, hori alde batetikan, beste aldetikan Kuban lan egiteko ez da erresa da, baina zailtasun gehiago daude, baimena eskatu behar dituzta. Dena ja prezegoen, hango produktorea ere, rodajeko produktorea dena bere lana hasi zen ja pasa den urtean urri edo iraiten bukaeran eta hola, atzatu, eta ja dena prezegon martxoaren akeran ginen, lehendabizikuste horretan, justu hemen punto de vista zinema zegoen guztietan, bitxetan egin banun bidaia, alde batetikan produktor eta biok, eta beste aldetikan argazki zuzendaria. Zeren bera, punto de vista zinean lan egin batzu, en fin. Orduan, elkartu ginen, eta nahiko ongi, dena ongi ateratzen, baina gero, hasi zen, aste horretarako ja, hemen jatzegoen, Txinako virus hori edo Txinan zegoen egoera, jendean aikaturi, baina, momentu zegoen, Italian bat zegoen kasuetan eta, baina, karo, hemen zen berdin ikusten, eta justo hangin lehendabiziko astean, hemen hasi zen ja konfinamendua. Eta, karo, gu hasi ginen hemendiko informazioa jasotzen eta flipaturik. Eta han ere jende hasi zen, keskatzen, Kuban ematen du ez, baina jendea askoso ongi daki zer gertatzen den munduan zehar, ez? Eta zegoen flipaturik abertzen zen hor. Eta ja hasi zen leheniko egunetan Kuban bereziak herri horretan niren guzti bezala, berezia da. Eta hasi ziren ja, telebistan, teleberrietan tokit batzuk zabaltzen, nola jendea bakoitza bere etxean, nasobuko ditzen mekaritxoak, nasobuko ditzen Kuban, eta bakoitza bere nasobuko josteko bere etxean. Hori, telebista. Hasi ziren horrela zen, karo, han bilatzea, edo zein gauza bilatzea, esan nahi dut, olioak, arroz, azuka edo horrelako gauza bilatzea oso zaila da, pentsatzen horrelako maskaratxoak, eske ezinezkoa. Orduan ja, haiek zuzen ziren, postu hori etxeatan, telebistan. Eta gero, aldetikan, atunen talde horrekin ganean dezera gure, hasi ziren ja, debekatzen, kanpoko bizi etxean eta horrelako gauza. Horrek zez nahi du gure kasuan, gure pelikula protagonista denak agureak oso bat dira. Horretan hasi ziren lehenetiko arazoak zeren. Batek ez duen, lukoek ez dela, berak ezin zuela horrelako bitik jaso, hor zegoela virusen bat edo ez dakiz zer, eta bera oso zarra zel, eta bera itzen du, bere osasunarako egin behar zen
dena, ez? Eta, bueno, bertan bertu zen just kasu honet, geneukan elkarrizketa baia konektatu eta guztik, eta, bueno, horrela bertan beran gertzen. Gero, biken astean ja bat zegoen kasu bat. Kuban. Italiatik etorritako turista bat. Eta, bueno, Kubako osasun sistema bada oso preventiboa, oso ona. Eta hasi ziren ja, Pedro Curie Institutuan olako kampainako ospital bat moten. Pedro Curie da gaixotasun tropikalaren inguruko ikerkuntza instituto bat. Eta batzukan hartzeko edo zein ditzen bat jende. Eta hortaz aparte, hasi ziren turistentzako egimendu bat oso zorrotza egin. Eta italiar honen bila ziren, eta eraman zuten bere tasista, eta beratze gozteko beste palau pasatu ziren, eta gurako pasatzera. Orduan, aurrera egun Kuban bertan uste dut bakarrik 80 lagun direla. Koronabiruen infektatu diren eguneko brigada, dire etxezete, temperatura arkatzen eta, bueno, pika bat pozioaren segmenduan ditu. Orduan, alde horretan, osasun alden ni oso lasai nengoen, baina gero, gure lartzura zen, gure proiektua edo gure pelikula grabatzea. Azkenean, datu ginen martxoan 18, zegoen este bat konfinaturik, gu, bueno, nire esan zain egun, bueno, badago bueltako modu, ni egia esan, angeratzea, zere, bueno, esan dudan, aldetikan lasain egun, gero beste gauza bertazu ez dire, eta horrelako bidaiak irekiak, ez? Orduan, karo, oso denbora luze izango litzateke. Baina, bueno, alde horretikan, dena den sorte ona, eduki genuen, guk izan ginen Kuba osoan azken errodajea. Errodajea. Bazuten hango Zinemagintza Institutoa, ICAI, Instituto Cubano de las Artes y Ciencias Audiovisuales, izenekoa, haiek eman behar zuten baimena, bai errodajea, eta gu izan azkenak. Gure atzetikan zeuden frantsesko proiektu bat, eta gero Japoniako telebistako serie bat edo grabatzeko, eta bertan bera geratu ziren, ja duten baimenik gehiago eman, gehiago, ez duten ja estaturista bat sartu utzi. Orduan, karo, gu hartu genuen iaia azken hegazkina bueltatzeko, ja zeuden ja bai hemen, bai han eta bai mundu erdiko herrietan ja aeroportiak itxita, eta bakarrik usten zuten, bueno, biztanle edo hemen bizi zangenenakok bidaiatzea. Eta izan zen, bueno, ez dakizen bat orduan, batez ere, beldur horrek, bueno, ea posible zen gure dietea gure egunean bueltatu ginen egia esan. Baina, karo, gurekin batera etorri ziren aurreko astean izandako bolo guztieko jendea, ez? Edo, bueno, altzuten. Orduan, oso batez ere, oso kaotik batzen egoera, baina, bueno, egia esan, Kubatik Madrilera denbora 8 erdi ordutan egin genuen, eta gero Madriletik Iruñara etortzeko 10 edo 11 minuta. Osa, pentsatu, heldu ginen Madrilera, eta karo gu. Eta hemen jatzegoen ja, ez dakite, bintzat, oharturik ez, baina gu, osa, karo, eske Kuban, konfinamendu, urrengo hilabetean, ez? Bai. Eta karo gu, heldu ginen Madrilera, oso impresionantea zen guretako, ez? Eta bat zegoen egun horako autobusa bakarra.
deitu batzen nu, esanez, gure bilea aurretikan aspalditik erositakoa eta guzti hori, eta, bueno, azkenean lortu, arratsaldeko edo goizeko 10 etxoiten, eta gaueko edo nien etxen. Hola izan zen. Eta, bueno, betzat, Kuban egin behar erdaje guztiak edo sekuentzia guztiak eginak daude. Baina, claro, urrengo edo datorren geldialdia izan behar zen Rusian, eta hori bai, imposiblea zen. Eta, bueno, eskerrak etzegoen oraindik dena antolaturik ez, bestela atzeratu egin behar duzu eta guzti hori. Eta hori, bueno, momentuz bertan bera geratu da, eta ni begia zan oraindik ez dakit azkenean eginen dugun ala ez. Ez da gu, esan nahi dut, errodaje ekipoa ara joatea bakarri, baizik eta protagonista batekin joan behar gara, eta berak, justo batik etorri ginen horretan, laro, 5 urte betetzik. Orduan agian. Orduan zarra da. Eta bera Barcelonan bizi da, bera Donostia, baina Donostia aspalditik, Rusiatik etorri zen bere garaiatik ona, eta bera oso animaturik zegoen egia esan, baina gero, askotan ez dago zure esku ana egitea, kasutan garbi dago ezin dugula, bai, eta hori da gure asmoa, hilabete honen bukaera, edo bestela abuztuan ja joanen gara aldera berarekin gara. Zeren orain berak egintzun bat jordu gerilekuan. Baina asko fizikoki. Baina, karo, konfinatu honekin egon behar da etxean dirik, justu pasaden astean hasitia igerilekura ireki zuten, igerileku municipaletan, baina nahiko estriktibo eta, bueno, neurri sanitario guztitan, eta seguraz, hogei edo lako zer, eta horietako bat da, dorekin eta guzti, orduan hasi daia igeri egiten, orduan horrek nahi du ja, bueno, prest da pizkat guk ere ara joateko erarekin egiteko, mintzat, berak ez dutu durrik, nik uste beldurra berarentzako ez dela olako kontu bat bere buru. Bera izan da bi gerrate pasatu, gerra zibilak, eta gero bigarren gerrate mundiala ere, Leningrado bera, kalean eta gorpua jaso, oso gora, gero diktura erdian, bera zer ingeniero mekanaritzak edo ezakit hola zerbait ikasi zuen, mengo sistemakin ez zuen ezertarako balio, eta bera, bueno, oso larri pasatu zen hainbat urte, orduan entzako hau da, bueno, ez dakit nola esan. Oso gutxi. Karo, oso zarra da, orduan pensatzen du, agian ez berak, baina bere ingurukoek, kezkatuko ginela. Karo, beste dut eta da, baina uste nahiko, bueno, optimista betidanik, eta nik uste horregatik hainbeste urte iraun dela, increíble, bai. Orduan, bueno, pensatzen dugu honetan gaudeia berriro rodajea den, eta nik ez du ja honetan rekin iztea. Eta, bueno, gero-gerokoak ikuko dugu aber bestea, agian Errusian bertan ezin da sartu, baina Estonian adibidez, bai, Estonian dago, justo eremu batasun horren orduan, bueno, horrek batasun handio ematen duen, ikusiko du aber posiblea den. Eta horrekin dena ongi ateatzen bada, bakarrik atzealdi erraldoi honekin geratuko gara eta nahiko ongi. Eta, bueno, espero dugu, gure hasierako planetan, planak ziren, bueno, aurtengo ekainak edo uztailan ja montajea bukatzen edo behintzat hasten, eta oraindik ez dugu ez da errodajea bukatu, baina pensatzen dugu udazkenerako urtearekin ere pelikula bukatza.
ala espero du. Bai, ea posible den. Dena den, festivaletzako, NIF aurtengo ediziorako zerbait prestatuko du, aurku, eta pixkat dagoen proiektua, izan da, gure ibilbidea, ez? Batez ere azken hilako hauetan, denetarik izan da, baina gauzak egin gabe edo zinik eta bestatzu berri, gauzak ez zuke esperientzena eretatu da, ez? Elkartu gineku baldean beste emakumeekin eta oso berri zen, zere aurretikan ez duen espero. Orduan, niretzat hori da ez fiziozko pelikuletan sortatzen den politena, ez? Realitateak zer ematen dute oparak zabaltzen dituen, ez? Eresgar, kasu honetan, denek eta, gainera hainbat lau urtetan, denetari pasten da, eta kasi eran duzun ideia, atzen da pizkat, ideia eta gaiak eta protagonista gehienak dira, baina ikuspuntua eta hori pizkat aldatzen eta batez ere zuk kapazitat edo kapaza izan behartzara errealitatera moldatzea. Eta hori interesgarria. Eta proiektu honetaz gain ere Navarra Film Challengeen epaimaikide izango zara, ez? Orduan, lan bikoitza. Bai, iazko zelena biziko edizioan izan nintzen ere, arlo honetako epaimaian izan nintzen. Eta urten, esan zehar, nik esan du baietz, principios rodajekin ez bada koinziditzen eta ez da koinzidituko, baina egonen, ordu, bakizu, zio ofizialaz aparte, hainbat atal zen dira festival honetan, eta bat da hori Nafarra Challenge, kasu honetan egin behar da laburmetrai bat 58 ordutan. Orduan ikusi da, aurtengo gaia da merkataritzak eta gazteria. Eta gai horrekin buruan, justo lehioak edo gigantzeko, gigan audiovisual honet atzen den du hontan, antolatzaileek esaten du elementu atera behar da zure pelikulan. Edo horren inguruan esan, atera bat ez. Orduan, hori aurretikan gaia bai, baina aurretikan objektu edo gauza hori ezin da jakin. Guk horrenik ez dakigu ere, pesatzazu, trampak ez egiteko. Orduan hori esaten du justo, lehentabiziko baduzu bi egun, dena egiteko, ez? Planteamendu doia edo bai fiziozko, bai fiziozkoak, gero errodajea planifikatu, egin, montajea, pospo eta dena. Eta aurkeztu, ez? Kopia bat. Hori bi egunetan, nortean izanen dira, 2 eta 5 arteko, 2 eta 5 minutu arteko pieza bat. Elkartzen dira guke egun oso, ikusteko zein den oberena, eta edo zein zen irabazlea. Oso divertigarria da egia esan. Eta nik uste, epaimaiak izatea, estabilitate hondikoa. Zontan, errestasun handiago ematen du hori, bien egunetan egindako lanak, esan nahi dut. Lehiaka ofizial batean izan dira pelikulak batez ere, kasu honetan denetari, baina beste zinemalditan gertatzen dire bezala. Pelikula asko eta zuk igual aurreko 2 hilabetetan pelikulak ikusten buru belarri, eta nola egindako lana, naiz eta asko izan oso motzak dira. Orduan, alde benetan egun bere jendutu dena, polita da ere, kuriosoa. Bai, eta, ez iazko partizipazio kristonek den, eta lanak denetan, baina oroko nahiko
onak, eta ongi egin, eta profesional alde horretan ez da exigitzen, orduan, bueno, denetarik dago, ez ba, egileen artean, ez oso interesgarria. Orduan, bazegoen beharra horrelako festival bat Nafarroan egiteko? Barkatu? Bai, ea beharra zegoen zinema jaialdi bat Nafarroan egiteko. Bai, bueno, nik uste, oraindik zinemaldi gazte bat da alde horretan, ez? Aurten izango da, bigarren edizioa, eta, bueno, bere ze gaia, ikusten baduzu ze gaia jorratzen dire, eta, bueno, ze ikuspunta ematen duen orokorrean, ba, bueno, zinemaldi soziala, ez? Nolabait esateko. Ba, eta, bueno, uste, bueno, printzipioz nire ustez, edo festivala gero eta festival gehiago edo olako lehioak edo egoera askoz hobek zaude beran ezakit. Ikusi behar da gero, ba, denboraren poderioz eta bernola doa, eta, bueno, ze erreferentzia hartzen du eta guzti hori, ez, ba, horregatik esan ditu gazteak, eta hemen Iruñako bere garaian zegoen antzeko zinemaldi bat desagertu zena, eta nik uste horren pixka bat, horren atzetikan pixka bat sortzen nif, ez? Nahiko ikuspuntu sozial eta egun garrantzia gai gizartean gaiak, ez? Ba, bueno, iazko bezala, ba, bueno, feminismoak, LGTBI plusko bisibilizazioa, diskapazitatea gureak eta hainbat gauza aurten bereki COVID-en gai edo zintokitan bueno, nahiko gai bertala da aurreko jabetetan ze nola estatu dena esate baterako migrazioaren inguruan refuxiatuak ez dakigu eta gutxi zer gertatzen ari da adibidez Greziako refuxiatu eremu horietan, ez? COVID edo pandemiaren inguruan. Badirudi Greziako gobernuak txatu egin du olako konfinamendu bat emigrante ererritik atzera eta horrelako onaino ez dira heldu. Osea, nahi dut, olako egoera larri batean, berrogeialdi batean ere, askoz okerrago gertatzen da. Eta azken finean guk, gure gizartean gure hirian edo gure herrian nahi badezu, baina nahiko ongi bizi gara. Eta, bueno, izan da, hori gogorra orokorrean denontzako, baina egia da, batzako besteak baino okoa, ez? Eta bat ere olako aldeak, ez? Bueno, inokoak ez, ez? Edo diskapazitateko jendea, gaur egun, bueno, ez dakigu, ez dugu informazio hori. Olako alarri bat zer gertatu den, zen, kasu honetan izan da, kezka handia osasunerako, eta hori normalean ez da gertatzen, ez? Horrelako pandemia beti gertatzen dira tokitan, ez? Eta gu, bueno, bai, nahiko uturi gaude, bueno, Afrikako guban bertan, ez? Oso ohitura handia dute horrela pandemia gertzea, badute dengue, malaria, zer, orduan, protokolo bat jarri nahientzako beste bat gehiago da. Are okerrago edo, adibidez, Afrikon hainbat herritan, nahientzako izanen da, bueno, beste bat gehiago. Berdintzaigu, ebola, edo COVID, edo malaria, edo dena delakoa. Hilko gara honekin edo, eta bai, eta hori gogorra da, baina horrela, eta nik uste horrelako zinemaldi batean, horrelako interesgarria da, horrelako ikuspuntuak eta ikustea, eta zabaltzea batez ere, ez? Zeren beti
edo kasu gehienetan gure inguruko edo gure zinematan edo telebistan bertan ikusten dugu pelikula beti askoz komertzialagoak eta gai batzuk gero eta gehiago agertzen dira orokorrean, baina batzuk oraindik ez. Orduan ikuste eta nahiko da, ez? Horrelako zinemaldiak eukitzea. Bai. Horren aukera ematen du, ez? Honek ere jendea gehiago ezagutzea beste gai batzuk. Bai. Kasu honetan gainera nahiko berezia edo nahiko alde horretikan esan nahi dut. Normalean zinemaldi batean sailkapen nahiko finkoa esaten da, ez? Fikziozko labur metraiak edo fikziozko metraiak edo animaziozko lanak. Eta kasu honetan sailkapena, ez dakit sailkapen izan dugu gaitita, baina sailkapen hori da gaiaren arabera, kompetentziarako edo zein lana. Ez da berten zure labur metraia, 10 minutuko labur metraia edo ordu tardiko pelikula bat izatea, ulertzen ordu. Eta hori nahasmen horretan oso kutua da, baina ongi dago. Eta horrekin batera ere, antolatzaileek oso ongi egin dute beste ekintza paraleloak, ez? Nolabait esateko mai inguruak eta taldeak eta hori ere oso interesgarri. Batez ere gaiaz harturik ardatz moduan, ez bakarri, aukerak dira ez bakarri pelikulak. Eta gai horren inguruak pixka bat hitz egitea edo eztabaida eta hori oso ongi dago ere ikuste. Orduan jendearentzat ikusle bezala ere interesgarria izango da, ez, joatea? Bai, nik uste du baiet. Nahiko esandakoak, ez, oraindik bigarren edizioa da eta aurten lehendabiziko izan eta gainera abuztuaren bukaeran aurten 5 egun atzeratu egin dute, baina esan nahi dut uda garaian eskontua da ere, aien igual da egokien, eta alde horretan naiz eta, garaia eta gero, oraindik hasi besterik ez dena, ala nazioarteko lako mostra bat lortzea oso ongi dago, iazko pelikulak denetan itzeu, hangoak eta nahiko nazioartekoak ez, eta eta horten gauza bera gertatuko den horrek esan nahi du, zinema egitan ez dago dena delakoa ez, ez dago hain gaizki, eta segitzen da, ofizio batez ere, ni behintzat arlo horretan nago, orduan batez ere dokumental arlotan, nahiko osasun honekoa pandemiaren guztietan, ez, hori ikuste dagoela. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago gehitu nahiko zenuken, ala jendea animatu ez agian bai challengean eta bai festivalera? Akina, izanen da, pensatzen dute bi egun lehenago festival izanen da irailaren 3-tik 5-era, 3 egun besterik ez da, nahiko motza, baina nahiko kontzentraturik ere, eta nik uste, bai aldetik zinema guztientzako aldi bat, arlorretan beste ere aukerak, baina hortan Iruñerriko Nafarroko nazioarentzako ere oso interesgarria, ez? Hainbat ekitaldi, esan duen bezala, ez bakarrik pelikula ikusteko parada, baizik eta hitzaldiak eta gai horren inguruko tabaida parte hartzeko, ez? Nik uste dena batera biltzea, dela erresa, eta behitat hortengo ikusten iaz bezalako nola esaten da, eko edo, olako garrantzi hartzen bat, edo, nik uste ongi ez. Ala dut nik eta pesatzen dut. Gure arloan behintzat,
partizipazio oso altua izan zen. Bai, harrikatzen da. Eta horrean, bai, pelikula ikusten baita ere. Orduan, nik ala espero dut, eta hauek oso ongien dute, bintzat, pasaden urteko emaitzak ikusten baituzu, orduan pesatzen dut. Ez da beharrezkoa esatea etorri bazen. Uste jendea urte bat pasata, jendeak prest egon behar den, pesatzen dut, prest egongo dela, parte hartzera, ez? Bai. Mila esker, Elena, gurekin hitz egetagatik. Zuei, eta, bueno, espero eukitzea edo zuek hortikan pasatzea, ez? Bueno, han ikusiko gara elkar. Bale, primera. Bai. Eta zorte hon ere zure dokumentala bukatzen. Ea noiz. Bai, izanen da, sekzio berezi bat, Nafarroan egindako lanak edo Nafarroatik zinemagintzan, ez? Nolabait esateko orduan izanen da mai inguru bat, eta horrekin batera gure proiektua Matrioskaz, Matrioskaz gerrateko neskatoak izeneko pelikula aurkeztuko du, ez pelikula baizik eta prozesuan nola dagoen momentu honetan, eta nirekin batan Atxolehuzak agertuko berea drogaz inguruko dokumentala. Orduan, pixka bat adibide gisa, ez? Gaur egun Nafarroan zer egiten ari den, independiente moduan edo zinemagintza horretan. Hori ere interesgarria da, ni behintzat irikitan nago ikusteko Natxok zer esaten du bere proiektuak ere ez da. Eta, horrekin, batez ere gu kontatzeko gure esperientzia, eta, nola Nafarrotikan posibilitatea egitea horrelako gauzak, independienteak eta, txikiak edo txikiagoak edo handiagoak, baina, egiten da betidanik ez, eta, nik uste zinemagintzan nahiko momentu honean dagoela Nafarroan, bai produkzio handiko pelikulako, bai gure estiloko lanentzako denetari dago, eta uste hori oso, eta aberrastaz handian du, ez? Mantendu dadila, ez? Horrela. Bai. Eta hori, han ikusko, hori izanen da, biziko eguna uste dut jasko. Osteguna da, ez, bai. Jare, beste mai inguruen arte izanen da hori bat, orduak bereziki, Nafarroan ze momentu bizitzen ari garen zinemagintzan, bai estatu maila bai, nazioarteko mailan ere, eta horrekin batera, hemengo produkzioak nolakoa ditu, olako mostra txiki bat, kasuan Natxo eta biok, bakoitza bere pelikulekin edo bere pelikulakin, baina, hortaz aparte, mainguru horretan ikuste begibistan izanen da, ze gauzak egiten ari gaur egungo industrian, eta, oso interesgarria da, nahi. Jakin behar dut etxean. Bai. Mila esker, Elena, orduan adi egongo gara, berrietan. Bale, zue. Ongi izan. Bale, mila esker, Zuri. Bale, aio. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain bukatzeko
Estitxuren alargun zoroaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Etxe baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko gauaz irtetzen sorora. Beltz baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko